Herri txikietan, batzuetan taberna, baina gehiago dira. Ikusi, ikusi. Begoña Altuna abaltzizketako ostatuko arduraduna etorriko da nirekin kozinatzera. Orduz kanpoko gosari bat prestatuko dugu elkarrekin. 10etako bat edo orain esaten duten moduan brunch bat. Monte Cristo izeneko sandwicha egingo dugu. Errezeta egiten dugun bitartean herriko ostatuari buruz hitz egingo dugu. Taberna bat baino gehiago da. Adibidez, postaz iristen diren paketeak jasotzeko tokia eta kanposantuko giltzak gordetzen diren lekua ere bada. Gosari ederra hartuko dugu Azpeitian, txintxu gozotegian. Inigo Odriosolak zuku natural bat eta tomatea, aguakatea eta urdaiazpikoa ogi sigortu gainean prestatuko digu. Gasteizko Detap tabernan ere gosari ederrak ematen dituzte. Jateko eskaintza handia bada ere, edateko aukera ere zabala da. Speciality Coffee izeneko kafe artisauak, teak, infusioak, gaur te matxa prestatuko digute. Herri txikitako ostatuak ze garrantzitsuak diren, giltzak utzi, paketia jaso, txutxumutxuak entzun eta bota. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, abaltzizketako ostatuko Begoña eta bilok sukaldatzeko prest. Ongi? Kaixo, bai, oso ondo. Ostatu guztitan danetik itea, hori ez da taberna eta denda bakarrikan, ez da? Zenba gauza gehioten. Zerbitzu bai. Ezkenen herriko zerbitzu guzti diekasi. Adibidez, norbaitek hilerriko giltza behar bau, noa jutea? Ostatura. Elizako giltza behar badu? Ostatua. Bueno, ez geldituko gea, ja, geldituko gea. Bueno, elkarrekin brunch bat ingo deu, ikusiko duzue, egundoko sandwicha, eta gero gozo pixkate bai. Adi lagunak errezeta bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Begoña, garatu ingo izu pixka, bale? Osagai desente dazkau, eta hasteko ingo deun Monte Cristo sandwicha. Zer da hori, kristoko izango, ikusiko zu, eundokoa. Zer ingo deu? Hau, iriki, 3 pusketa ingo ditugu, 3 pixuko sandwicha ingo deu, asalak enduko jau, eta mamilakin bakarrikan, ingo deuna da hasteko hemen maionesa bat, eta emango jau, bai beiko kapan, dagoiko kapan, maionesa. Eta erdiko kapan, emango jau siapia. Geo, kapa bakoitzean ebai jarriko jau gazta eta lakoia. Vale? Eta gero ingo dugu ondo zanpatu, eta hemen dakat esnia eta arrautza bat. Esnia eta arrautza bat atuko dugu, bertatik pasatuko dugu, eta prijitu ingo dugu. Prijitu hostian ateako dugu, azukre pixka botako jau, eta baita mugurdien mermelada gainetikan. Izangoa gazi gozua, vale? Kiston bomba. Kiston bomba, eundoko, indarra hartzeko beharra. Eta gero hemen ingo dugu crumble bat. Crumble bat, hola, gaieta puskatu bat da, eta ingo deuna da, hau, jogurrai laguntzeko. Baitaren mugurdien mermelada ingo deu, eta erabiliko deu bai sandwichantzako eta bai jogurrantzako. Eta hemen ingo deu crumble hau, hemen dakau goji, hemen dakau arbilak, eta hemen dazkau frutu lehorrak eta olua. Eta hemen dakau estilla. Estilla ingo deu olioakin nahaztu, zutan, berotu pixkat, eta hau dana bol baten eukiko deu, bolea botako deu, nahaztuko deu dana, eta labea sartuko deu lehortzea. Lehortu ondoren, ateako dugu kurruskari bezala, eta jogurran gainetik botako jau, eta mermeladakin batea. Zegoixoa. Zegoixo, ez da? Ze bomba, hoi da. Hau da, behin gozaldu, eta ja egun guztiako. Hau eozin garaitan. Baina hau amaiketan hartzen bazu, ja baskaltzeko, baskaia sobran. Gio, afaimearen dakin nahikua. Bueno, azingo geha lanian, bale? Emango izu zuri behitu. Sartzeko barrua, ingo deuna hauek, pixka puskatu, bale? Intxaurrak eta zati txikitanin, eta gero igual urra, golpetxo bat emanola, eta listo, bale? Eta intxaurri labanakin. Eta intxaurra bai, labanakin nola pixka puskatzen jun, eta hori ingo deuna da, berta bota, eta ni jarrikoet estilla zutan olioakin, bale? Osea, bolorta botatzea nahizu, ezta? Hori da, bolorta bota. Oso ondo. Eta nik, hemen ingoetena da, behitu, ja, gainuntzeko osagaiak ebai botako ditut. Vale. Hau, erdila botako dugu, eta gero bestia gainuntzeko botako dugu. Gofi hauek ebai botako ditugu.
hauetanak, olue baitana. Gofi hori baita gozoa da. Bai, gozua, bai, ematezun pipermina diala, baina ez Bai, dia piperminak, Gozua dia, da frutu lehor bat, bale? Frutu lehor bat da, eta oso goxua gila esan. Bueno, jarriko nahi honekin martxan, olioa jarriko ere bai sarta, hemen lapiko txiki batian, eta behotzen danean, estila gota eta geotan againa gotako jo. Bueno, eta aldi berrian, kontatu pixkat, ostatuko historia, nola junda, nola hasi zeate, nola iritsi zea bertaino. 2008ko urtarrien eta martxoen pandemia etorri zan. Nekatxiz da mar. Izan zan, Eharra ziera, ez da? Bai. Eta zeta, itxita da nahi behar izan zenuten? Jaro. Bai, ama. Ba, iriki bagainun urtariak 7, martxoak 14 izan zan, txinatiken honea etorri zanen pandemia. Bai, ama. Eta gero iriki genuen berriz ekainen, Bai. azaron itxita egon ginen. Egie da azaron itxita egon ginela, baina jangela ematen ari ginela, ez? Martxotiken klasek ta dena suspenditu zien. Jope, bai, eske gila esan, kontatu zen gauzetitu zuen bertan. Egia esan, jangelako eskolako haumeire jana ematen dio zueto. Eskolako jangela daukeu. Bai. Gero, lokal desberdinen denda daukeu. Vale. Beko kalen dabe, denda egie da jende asko keztula ezautzen izkutun da olako. Eta gero hori aste hartetan izte deu deskanso semanal bezala, baina bestela martxan gode. Eta udara egie esan deskanso igabein deuden tiron baita, Osa que... Osan dezu, bueno, irikita da hola aprobetxatu inbiar deu, eta ez deu deskanso, baina Ez que, astelenetik igandea. Ez, aste artea itxita. Aste arte itxita, erratek itxita, baina jangela emate dugu, Ja, vale. Eta gero, hoxe, azkenen, oain pixkat argi ikusteala, baina ostalaritza egondan bezala pandemian, Claro. Eta, bueno, jendia herrian jabetzea alda horretik, hanbo, ostatuan garrantzia dakana herria gazkenian, ez da? Nik uste deneti da, hola. Berpiztu ingozun herria bai, ez da? Nik uste deneti da, hola, azkenean jendea eunerokotasun baten baloratzeuna, eta beste batzuk igual itxianen falta botatzeula, ez dakit nola, ez deneti da, azkenen, norbean ideologiare bai, eta gero herri txiki hoitan hasten zerbait zailagoa da, abaltzizketan jende gutxi da herrin bertan lan aiteuna, orduan rutinare bai herritik kanpo aitean herri bada. Eta bueno, ostatuan, zer da eskintzen dezuena, zer topatuko dugu bertara juten bagea? A ber, sukaldean normalen goizetik gauea irikita daukeu. Gero, otordutako reserbakin ike deu lana, hoi konfinamentu eta gero hasi ginen reserban asunto horrekin lana iten, Eta asteburun daukeu menue reserbakin, eta gero plater kombinatuk, pizzak, raziok, ensaladak, argaiko hamburguesak, pixkatola informalagoa dan karta bate bai. Osa, gauza mordo bat ematetuzu, zein da arrakasta gehienak gana, zer da ni area juten bana zer ezin dut gastatu gabe atea handikan. A ber, plater kombinatutan gehiena ateatzeiena die eskalopea, Bai. Gehien bat nahiko tamaino potentea daukelako, eta arraietan txipiroiak. Vale, osea, txipiroiak, arrakasta garra. Vale. Eta zu zertzea bertan, zukaldari, ozenekin zaude, zuk eramaten dezu idana edo... Eta langile badauket baita gorka, Vale. eta bioki bintzea bai. Biok Azkenen denak denetik, pintxok tokatzeiela, igual biok momentu baten sukalden gaude, biok gaude barrano, depende. Azkenen taberna golpeka dijo, igualin arabera, o pixkat improvisatu inbarraukezu dena. Vale, guain eiztarik eta ibiliko, jare bai, gora eta bera, eta onjo saliak eta tanetik ukituzu, ez da? Iztarik aurten nahiko flojo, igual datorren astetik aurre hasiko baina bai, pixka denetio. Bueno, eta edatia eta jatiaz aparte, zenba gauza gehiore bai, esan deuna giltzanak, gio norbaitek igual, zozer iritsi bertzaiola. Bai, tipiko Amazoneko pakete famoso hiek eta hola, azkenen etxen ez zaudenen usteko puntu bada, egun osoa gaude irikita aste hartetan ezik. Eta zer gauza, norbaiti sobre bat eman behar zaiola, o baita abaltzizketako frontoiak argi ez dauke erabat piztuta, osea, txarteltxo batzuk sartu bai, txarteloiek baita tabernan daude, eta holako gauza asko. Holako gauza asko. Bai, eta gero, pixka saiatzea baita, kultura aldeti eta pixka gauza desberdinen bultzatzen. Benetan, ze gauza antolatzen dituzu adibidez? A ber, pandemiak inibidea pixka eta asmatu ezinik bezala, ze aforo, eta ez dakizer, eta terrazan espazioa daukegu, eta hor saiatu geha kontzertu desberdine jartzen, iaz monologo keontzien baita, pixkat aire libren itea zeuden ekintzak,
pintxopotea guain indeu berriro, baino kano, nola ezintzan egon zutik ez da, Pizkata raro. limitazion barrun bai. Claro. Eta guantxe, bernegua beira, bertxaparin bat, o historin bat antolatzen uste iguen, talo daztaketa geneuken pendiente baita, baino... Claro, Baina fetxa berriz rarotan. arrankatzen. Bueno, eta adibidez, badakit denda ere bai badakazuela. Bai, Ezta? Eta denda ere bai zue bilon artean kudeatzen dezue, o nola moldatzen Dendan zaten? ere aizpa dago. Tabernak inda batea irikitzan, baino azkenen lokala Osea, ez apartekoa dago dira. hain eskuera bezala. Osea, aparte dago, beko kalen dago, jendei ezautzea kostatzen zaio, eta banera aizpaera bat horreotea. Vale. Eta gero da taberna bakarra, ostatu bakarra da ona herrian. Asteburutan dago beste taberna bat irikitzeuena baita, eta gero daude larraitzen beste bi. Vale. Baina, bueno, larraitzea baltzizketatik bidegorrie dago, baina kotxea behazu, esan nahi de distantzi badaola. Eta denda bai, denda bakarra da, o denda gehiago badaude Ez bertan? bakarra, osea, baltzizketan 317 olako zozeko biztanleri dauke orduan, Vale. Eta horrek bai emango ziola xarma pandemia garaian da denda bertan eukitzia, eta horrek bizipos emango zion, ez da? Bai, pandemia garaien kristonkaina izan zaz, esate izut, osea, izan zan iriki berri eta bila betea, osea, martxa hartzeako ja, karo, pandemiak suposatuzun, dena ekartzea baltzizketa kasi, porque eske zintzan etxetik atea. Eta horregie da, tenda da, baltzizketan beko kalenda, jende pil batek ez daki existitzeala ez da kaleoi. Eta hor bai eman zion bizitasune. Ezkenen, karo, denda jutea zan illa zeon gauz bakarra kasi, porque zintzan eza paseatzea atea hor bolara baten, martxo hasi. Jendea trampak erra itezitut, venga, guain denda, azukre erostea, gero katza erostea, gero eta gizi erostea. Eskerrak, porque psikologiko kio estela, bueno, Bai, eston egia paliza zan, mango bai, zioie da, Ala izan da, gila da. Bai. Bueno, orduan bizita erraman diozu, ez da? Jendia herrian zesatego, guztua A ber, deneti da, euneroko bezero pilo bat baloratzeuena, gero juteienak azkenen mantentzea nahi duelako, eta gero azaltzeztienak, azkenen norbere erabakien, norbere kontzientzia da. Daneti dago, zorionez daneti dago, ez da? Bai. Bueno. Ez, baina egia da, ohiko erabiltzaile dienak nik uste asko baloratzeuen gauza badala. Azkenen, denda bai da, astelenetik ostiralea goizta atxalde, eta asteburuta jaieunetan goiz ez, osea, asteburutan pilo bana beritzea. Oliba falta zaigua, denda irikita dago. Zentzu hortan... Bai, dudik gabe. Bueno, ze musuaz, oso ondo, Listo, nik bai. usten deia bertara bota, ingo deuna da, hemen jarri, beitu, esan deuna, hemen olioa ja epeldu zaigu. Ingo deuna da, azukria, bueno, akasu hontan estilla berta bota, buelta eta buelta eman, a ver, beitu, zeituan dezeite hau, zeituan naztutzen da hau, horrean naztuko deu, Dena nazte deu. guain dena botatzen deu, nazten deu dena horrela xe, Oso usaie dauke. zeu zai estilla bota una, Gozona, bai. gozona. Eta guain no da, bauda pixka bustin behar danakin, eta lehortzen jutean bezala, bai egingo deu, kurruskari bat, kranbel bat bezala, nola gaieta puskatu bat, gure gozo gintzei botatzeko jogurrai gainetik pixkat. Gero zatituta, ez da? Bai, hau ia ez da pedatuko, eta gaina ideia da, labian sartzen deunian, 5 minuturo edo, gero goiara batekin pixkan moitu, Nastea, pixkan bale, astu, ez lehortzeko. eta bai, alde guztitatikan ondo lehortzeko eta dotore eta kurruskari gelditzeko. Bueno, eta hau sartuko dugu hemen txe, nik esanduitza illa bukatuet, bukatu ez, guen jarriko jo beste gazta eta beste aragi pixkat, eta bitartian jungo gea, azpeitira. Eta azpeitin dao txintxun gozotegia. Eta ikusiko zure bai, ze brantx, ze gozari ederra prestatzitun, bertan dako ogilakin, eta bere grina guztiakin. Oazen bertara. Apa, Joseba, egunon, azpeiti etorri zate, inigo errezola nauk eta txintxu gozotegi etorri zate. Gaur ikusiko jau gozaltzeko tostada bat eta zumo natural ehar bat hartzeko modu jau. Lau hori tipo ditugu, geuk ditugunak, espeltie, integrala, briotxa eta boze aldun ditugu. Eta horietako bat, momentuen fermentatzeko prozesu bukauta, labea sartuko dugu.
Aitza alimazue aizaigo abisatzen, bede ordua aldea dola, labetik gertetzekue, eta onja eta ingoitugu ogitek. Amendak euja gude bost edaldun ogile, ikusiko ditugu baite, ititugun beste lau ogilek tostadatako. Integraldune, briotxa eta espelta ogile. Gaur ingo deun tostadie izango aguakatie, tomatie eta urde azpikuna olijukin. Hasiko beha ja bost edaldun tostadi iten, mozten hasiko beha grillea sartu alizeteko. Oin grilleen sartuko dugu, tostadie, eta bede idulau minutu mangoizko tostaue hartu dezan. Makiniek bede lana indik, orduen ja tostadia hartuko dugu, eta oin ja prestatzen hasiko beha, gure tostadia. Guretzako bedezile die ez ditugulako jendintzako saltzeko iten. Ogi hauek ititugu hemen bakarriken, tostadatako izen daitezen. Osagai kalidade honeku die oso danak, aguakatie, tomate peda, urde azpiku eibidikue, eta gauzau guztiek eskuz lantzeitugu bertan, tostadak berri zenala, momentuen egiten jutegia. Aguakatikine gauza berbea ite dugu, Ezurrek endu, azalak endu, eta daken mami guztie pixket erresteko lantzeko ipintze dugu, eta aurre, danakin berdina. Tostadie egiten hasiko beha, eta azken finin bost edaldun ogile hartuko dugu, beti aguakati ipiniko jo azpilen, pila bat ertetzen pozagatxe da, geho honei gatzpuntxo bat ipintze jo beti, tomatie einberri jelen ikusi duen bezala hartuko dugu, da pixketan izagalduko jo. Gaur egunin esango benduko gehienetako ertetzeuna, hausia izango litzekela ez. Eta gero asko ertetzeuna baite da, briotxa, mantekiliekin plantxan egin da, eta mermeladak izango zin, zortzi, 10 tostada ezberdin ingoia. Gero jendiei uste jo nahi duen aukerak egiten, behar nahi duen puzlie sortzen tostada horrekin. Eta honei behar ja, ingo jo urde azpiku ipini, olijukin gehitzeko. Ugadi onda jela. Jendiek jateunak guztoku jandatela. Eta olio txarrasta gotako inion. Eta hemen da gure tostadia. Hemen beste aukeratako badakeuna zumu edie, zumu dana naturala die, edo zein bezedok nahi duen zumu eskatzi dauke. Dauken bedeiztasun bakarra da, o tolerantzik ez daukelako nahaji eukitzi o ez eukitzia. Oina, ziko geha, zumo bat egiten, hemen dazken osagaiekin. Nahajikin, kiwilekin, zagarra eta zena jukin. Idu makina ezberdin ibiltzitugu, idu tilaje. Trikuek egiteko normalien zumeda normal bat ibiliko deu. Gero zena juek, zagarra, kolako jene dudanien, likoa ibiliko deu. Eta badibidez kiwilei ez dio ni nahi, zumo dana atatzie, ibiliko dugu batidoi. Hasiko geha gude zumo egiten, nahajikin hasiko geha lanien. Nahanja zumo egin deuia, oin hartuko ditugu zaharrak eta azena joek, eta likoadan pasako ditugu behaien zuku atatzeko. Oin kiwile zuhituko dugu, batio da botako dugu zozoik, aurrez likoatuko zaharra azena jokin, oin batio di martxan dipiniko dugu, eta nahanja zumoen gude zumo fresko eta naturala buka dugu, eta onja, tostadikin batea, disfrutatzi, gozaiar batetik engeatzen zaigu. Bakizue azpeiti etortze zaten din, nondak ezuen gozaiar bat, zan duen naturala eta produktu honakin etorri, azpeitien txintxu gozotegide konbidatu zate. Venga, egarte! Haupa Inigo, haupa Txintxu jauna, artista, izelan txukun eiteken, eta nola sartu aizen gozotegian buru belarri eta kafeteian datan egin ondo jaten ematen. Oso ona, ikusi aldezu ze tosta, Eta kriston proiektu, Eta ze sumo, ai ama, eharra. Zure holako brantxak eta amaiketako emate aldituzu? Amaiketako emate jau, baino euskalduna. Arrautza txistorra eta azardua. Bai, normalen bai. Ze ordutan ateatzen dira pintxua, ze ordutan egoten da jendea ja hor zizkan? Segun, eske da, igual jendea parrandetik bueltan datorrena eta plato kombinatua nahi dugu. Venga, zukaldea pipa, o bestela amabikaldea, buelta inda, eske ez dauke ordutegi bat zentzu. Eta gaina holako estatu geharra dira, Ozen urtan, eta zu prestatu iten dezu platera. Bai, erraldan neurrin bai, beti da, depende nola gauden, baina saiatze geha. Azkarrena, goizuen egin dezun plater kombinatu bat, ze ordutako prestatu dezu? 10etan irikitze dugu, 10etan aten. 10etako dama, Parrandati bueltan, bai. Eta gozaltzeko zeotea?
Eukitze dut, tortilla patata saiatze gara beti eukitzen, gero pintxo berok momentun prestatzeikeunak, txorixo gozie, irugiarra, ordaiazpikoa, Hori sortzitatik ja? Amarretan irikitze dugu. Amarretan irikitzea gozaiak emateko eta dana. Bai, gozoare, bai. Eta iztari juten dian garaian? Eize garaien hasi gai irikitzen 7 laurden gutxi, baina gero depende zenbat jende da bien, aste burutan bai, baina asten zehar depende. Osea, jenden erantzunen arabera dijo dena. Gero badakite bai jangela dakazuela. Eskolak izan deuna, eta eskolako jangelako bazkaria zene kudeatzen du. Zu kudeatzen duzu, esaten dizu eze prestatu behar da, nola egiten duzu? Momentu hontan dauke, dietista batek prestatutako menu bat, eta hori jarraitzen nahi geha. Bai. Eta gutxi gora bera, ze jartzen duzu menu hortan, ose? Deneti daukea. Legumbrek dauzkea, arraie, aragie, denetik. Eta zenbat ume jute zaizkizu bazkaltzea? Oantxe dauzkeu 17 gehi irakasleen menue. Eta desberdina da irakasleena eta... Ezberdina ez, baina hori, bai. Eta zenbat irakasle daude? Nik uste 6 hola daudela, eta gero daude aparte, baina irakasle bati bakarri emate jau menu, eta gero ume dauzkea bi zaintzaile jangela gestionatzeko. Gu janarie prestatze dugu, baina gero arduradun batzu daude hori manejatzeko. Bikain, eta ondo jate aldue. Deneti dago. Hori etxe guztitan bezala, etxeko txurek pioa nabaritzei jangelan. Baina bakezu igualen makarroiak eta bularra da benian plantxan, dana gateuela, ez da? Ze janarikin etortzen dia plater gehienak bueltan. Espinakak. Espinakakin? Meko, espinakak izko nindarra emate duta, nola espinakak utzi? Geo futbolian da geo, pelotan da nola ibiliko zeate. Baina aurreko nirakaslekin komentatzen azkenen ez die Popeien generaziokok. Kakizla, nire semen jatitu espinakak guztu, gaine zati dut hori Popeien indarra ematuta. Eta gila da, indarrazko emategue, eta janin biardia. Ez da nahi dala, janin biardia indarra iteko. Bueno, nik emango jo guelta datorrei, a ver zemuz di joan, Ondo. Bueno, hemen txe, eta guain aterako dut, eta ikusten dezu, ja betu, ja hasi dala pixka peatzen bezala, baina betu, bero da hau. Baina, bueno, suelto da hau, ez da pegatuta. Guandik ez, baina usten bade une oro, igual peatzen bukatze, gordun, iten diot, vuelta txiki batzuk eman, hasi jarri, berriro lusatu, eta berriro labea. Eta venga, vuelta eta vuelta. Bueno, eta baltxizketan bertan, zenba lagun bizizate? Ni amezketakoa naiz, baina... Bale, garbi gatu da dilla, Importante. Bantxe bertan uste 318, 320 hortik daola biztan leri, Eta zubaz mesa, orduan altuna pelotarian familik guzea? Ez baino, ez kintako gea, bai. Baina amona, igual... Bai, ez esango deuta, listo, ez azpare. Vale, no, begoña altuna zean, eta amezketakoa... Bai, ez, baino ez, hori, launek da bai, baino, eta eskolan bate ikasita, baino ez hortik aurrea zerrez. Bueno, hemen jarriko deu mugurdien mermelada martxan, bale? Eta ingo deuna da, mugurdiak erditikan moztu edo lauzatitan. Zuna esun bezala, lasai jun mozten, eta nik azukria jarriko ez martxan. Suba-suan, karameloiten juteko. Karameloi botako jot, ur pixkat ez gehatzeko karamelo gogorra, bale? Jarriko jo pixkat, horrela eta botako eta erdila, eta gero beste erdila botako dugu. Horrela erdila bota, ur pixkate bai botako jot, baitu karri honen ekarri, eta martxan jarri. Bueno, eta Begoña, egun guztia ostatuan nion behartzea, o ateatzen zea bertatikan, nola da egunerokotasuna? Ordupi, bai, kasi egun osoan nao. Gero beste proiektu batzuk eba daude, baina ez normalen eunean pasatzet. Bai. Bai. Osea, eske azkenen entreke irikitzezula, eta irikita izteko ordutegik nerek die ordun. Eta asteburun batez enola, ez dakizun ze boom etorri leiken, dena. Dena prestatuta hon behar du. Eta etxian, gero etxian ebai sukaldatzen jarraitzen dezu edo? Amak sukaldatzen etxian. Nik etxen kasi otortik ez zetikene, baina, osea, gure etxen amak damakin martxa, gauza dien bezala xe. Eta ama ere bai jute zaizu eskuba botatzea noiz benka ostatura, dana kontau hemen, Bai, junberroke, bai. Zer prestatzeko ama juteanean? Zerrekin laute izu? Segun, momentun da honan arabera, baina hoxe, taberna hain irregularra da, igual inorrez daukezuta denak, askotan, ama, jotze baukezu mese eta, azalden barrauke. Eta, bueno, noiz iten dezu lan gehiena? Asteburua dianean asko notatzen da? Asteburuk egualdi honakin asko notatzei, bai. Eta gero hain ja,
esan nahi, koronavirusan ondorenen pixkat normaltasune eta jamaiek ampliatu ituztenen da hori pixkat notatzen nahi geha. Lehen azkenen kuadriakokin afaltzeko ere bai limitatu inbarra zeukezun zenekin jun afaltzeak hasi. Claro. O bi maietan, netzako ez da iguala. Bai, arraro izan da egia zan. Bai, eta gero, bai, iuntzetan oain, eunotan beroa indula eta hori, portxen afaltzeko eta nolakotan egaldik asko itxigu guri, bai. Claro, bueno, guri ere, bai, guz hautzan hosteleritzan, da egun aldi hona balin badao. Bai, jende atea, itea, karakolak euriak inbezela. Bai. Hala da. Eta zezan bihar nizun, ostatuare bai, bueno, antxindokira di joazenak eta ere bai, pasatuko dira bertatik, ez da? Oiek larraitzen gelditzea, azkenen bi izea daude. Eta txindokikin larraitz lotze dugu, abaltzisketa aparte bezala dijola amateu batzutan. Bai, a ber, gero abaltzisketa kriston miradorea dauke txindokia, beira. Beran plaza berri dago jendek ezautzeztuna hortik gaintza osoa eta izkorri ikustezula, baina karo, igual ez dauke hainbesteko fama. Ja, bueno, guain emango dio, guain. Guain emango dio, jode, a ber. Eta segon behar du jendea, txipiro jatea, edo ze jatea deituko dio jendeai. A ber, netzako ezautzea jutekin, eta hueltatxo bat eman herri ikustezula, kriston etxe daudela, etxek zainduta daude, gauze dien bezalaxe, eta azkenen plan desberdin badala, osea, txalde pasagati nahizula umekin, bidegorri edao larraitzaldea, frontoi estali edao, parkea dao, netzako plan familiarak itxeko toki egoki badala. Dudi gabe. Eta bueno, eta denda pati pasatzeanak, egongo ja hor bertako produktuak, o bertako ekoizlien gazta, o bertako estilla oso... Bai, saiatzegea pixka denetik eukitzen. Zer da oso berezi jasatzen? Oain ezki garai edala, amezketan azkonita ezki daukeu hori... amezketakoa da. Gazta dauzkeu baita, aragi eukitze dugu baita bertakoa, pixkat, dao basiko zaparte, igual pixkat kalidade gehioko produktuka. Baltzizketan zentzu hortan kalidade hori baloratzeu jendek. Osea, baki produktu batzen atzen bizitza badaola. Eta ze garrantzitsua dean bizitza horiek mantentzeko, eta gure ingurumina eta dana ondo mantentzeko ze garrantzitsua da. Baina igual herri handitan oitxure dago supermerkatua dena hor daukeu eta berdin digu, osea, izatea marka blanka o... eta prezioi behiratze zaiola. Hala da, egila esan, askotan herri txikitania, eta hemen, erosketa hundila nun iten dezu, emategu erosketa hundikin gabe ezin dala bizita, guen arte hola bizi izan da mundu guztia. Bai, baina, leheno ez dakit, igual batzu jaboia etxien, itezu guen egila esan, jaboiak eta holakoak ere saltzitu zuen. Bai, dauzkeu, orendaingok izpilikueta uste da la markan izena, eta bai, orendaingo amalaba batzuk itxeiztu eta kriston kalidadea dauzke. Benetan, osea, jaboiare bai bertakua. Xaboi lehorrak eta jaboiak bai, osea, orendain hortxe daukeu, 8 kilometro daudela ustez bai. Ze paraje harrare bai, orendain, bai. Egon ginean, eta saio politatea zan bertakuare bai. Bai. Historias abokadosekin. Bai, esate izut, osea, zentzu hortan aldan gertuko na... kalidade baten barrun aldan gertuko na ekartzen saiatzegea, eta pixka denetik eukitzen, garaien garaikoa, azkenen... Zerrekin gelditzen zate gabe, igual gazta ekarri eta gazta duntzegu, estilla etorri behar da garaiz, bestela gabe geldituko zeate. Esti eta gazta oso ondo saltzei, gaina guantxe gazta bariedade deixente handie daukeula, ondo saltzeien gauza die, jogurrek baita, altzoko jogurrek piloa saltzei, behieko. Bai, ez da? Bai. Eta bueno, pentsatzen dut zuek zuen sukalden bai erabiltzen dezuela bertako produktua eta aldan neurrin bentsat, ez da? Saiatzega, bai, azkenen bertakoa zaintzez badeu akabo. Bai, guk ez badeu zaintzen zaitu, ez da? Akabo, bai. Bueno, hau ikusi zuen, azukre erdila botatut pixkatekin, gero beste azukre, eta ja hemen dakaun gure mugurdien mermelada martxan. Hemen ere bai, buelta eta buelta ebili bihar da, bestela... Bai, plaka bihurtzea, ez? Bai, bestela plaka bihurtu eta leku eskinak eta gehiagik egiten dira eta gero erdiko egin gabe gelditzea. Hor duen, botako jot, eta gainuntzeko abilak bai botako eskilot, horrela xe, ja puskatuta daudela, eta ditu, ja hasi da itxura hartzen, itxura pizkat hartzen hasi da. Oieko hain biguinago geldituko, ez? Bai, hau momentu batean, ateatzen deunean, indadaunean, ateatzen badeu. Eta guztiz lehorra balin badago, ostutzean nian, akabo hortzak. Baina atea berda puntxu batian, pixka biguina daola, baina ostutzen danean kurruskari bezala gelditzia. Orduan puntxua horra rapatu. Puntxu hartu da jozula. Bizitan da nahi bezala.
Zaldala. Bai. Bueno, eta ostatuak, orduan zuk, pandimente guainze, ikusten da martxa dakala, ose futuro ikusten diozu. Martxa hona Ni hartu beti ezu eia. esatet, ostatuko futuroa batez herritarran esku da. A ber, asteburun kanpoko jendea etorrikoa, baina aste zirikita mantentzea nahi dunak bezero izan barrauke. Eta hori hasieratik esan nun, osea, hasieratik esan nun, bai ostatun da, bai dendan futuroa, bertakok erabakiko zuela. Dudik gabe. Eta ze musik ikusten dezu? Hortxe Denda biltzezate? oso ondo dijo, Bai? baina betiko bezero batzuk eukitzea lortu jeolako, eta inguruko herritako bezerok lortu jelako. Claro. Eta tabernan, hori, asten zehar kirritxarra, inguruko jendea, eta gero asteburuk emateio indarra, asteburun eta egualdik. Baina hori lan hain berdala, azkenen sare sozialetan da saiatzegea eunero hor gaudela, eunero bai saiatzegea edoten. Eta oporrak ete aldituzu, guandik anezaizu tokatu, noiz Aurten izten duzu, Aurten 400 itxi genuen, eta gero ingen itxun txandaka, gorka eta biok txandaka itxi gabe. Bai, eske segun kalendario gabe, muizo horrela martxa. Hau ze gertatzen, ez da? Bueno, gila esan ez duazte guandik urte gehiagita, orduan jungo zaten martxa hartzen pizkanaka. Bi urte ere ez, eta gainera historia honekin pandemiakin 4 erdia. hilabete itxita, azkenen tontamente. 4 hilabete, denbora pila ba. Horrin dituzu ella, urrengo 3 urteko oporrak. Eske, 4 karo. hilabete itxita. A ber, egia da, nien naizela gelditu, dendak lan asko eman du. Osea, zue ontzea arrebai laguntzen, aizpai laguntzen ontzea. Dendak lan asko eman du, bai. Azkenen arazoke hondie, bai, pentsa, supermerkatutan komuneko papera ez bazuen lortzen gu azkena ginen. Eta zue papeli, bai. Osea, ez, baina esan Igual nahi zuek hartu zenuten 3 paleteko estoka, eta, venga, albaltzietan garea, papela erostea. Abaltzizketan pega bada azkenen repartutako, dago fuera de ruta beti. Ja. Azkenen hilo inbar da naita hortako, eta jetxi, ez da, o aprobetxatzezula viajea. Eta zentzu hortan pega asko egon di, Osa, proveedore pilo batekin. Bai, ez da? Bai. Bueno, pixkanaka, ez da? Bai, pazientzia hartzea da, baina asarrek ez dizkigu inorkentzen. Bueno, hemen txaigea, haure martxan dakau, gero sanduitxa pasatuko dugu esne eta arrautzetatik, prejitu, azukre bota erra, triskantza gehatze zaigu nahiteko. Hone ire buelta eta buelta ebiliko gea. Baina bitartian, bueno, honekin batea ere bai ze ondo etorriko zan te matxa bat, Gasteizean jokungo gea, de tap izena un kafetegira, eta ikusiko zu eze txukunan prestatzen duen. Haupa egunon, Joseba, zelan, Mikel naiz eta Gasteizen gaude. Hemen atzion dakau tap kafetegia. Kafetegi berezi bat da, eta nire zunean sartzen gea. Venga, barrura. De tap kafetegia 2018an jaio zen, zeo zer diferentia eukitzeko hemen Gasteizen. Tap izena Garagardo tiradoretik dator eta horregatik jarri genuen izena. Dakagun diferentia da kafe espezialak, infusio bereziak, Garagardo artizauak, Garagardo 6 tiradore dakau, lehenengoa beti da zerbeza normalakin, bigarrena dakau tostadakin, eta gero bestelauak beti artizauak dira eta astero aldatzen ditugu. Dakau hemen oin jarrita esposizio bat, hilero itzen dugu bat, eta larun batero bebai dakau kontzertuak. Atzaldeko 8 inguru azten geha eta 11 inguru bukatzen dira. Ere bai mai jokuak dauzkagu, kafetxoakin edo Garagardoakin jolasteko ondo joaten dira bai. Orain goretirekin ongo zarete eta tematza bat ingo du zuek ikusteko. Bi matxa ezberdin egingo ditugu. Bata esnearekin, bestea matxa zeremoniala izango da. Esnearekin prestatuko dugun matxa, erabiliko ditugun osagaiak izango dira. Matxa berdea, esnea, gure irabia gailua, egurrezko makila eta ura. Gero, matxa zeremoniala, gauza bereak erabiliko ditugu, baina esnea barik, bakarrik ura. Hasteko, matxa late egingo dugu. Matxa esan nahi duena da te hautsa. 5 gramo erabili behar ditugu eta tamizatzen ditugu. Japoiako tea da, azukre pizka bat dauka, ez da te bakarrik.
Orain egin behar duguna da, ur pizkat bota, irabiatuko dugu pizkat. Japoian, zeremonia egiteko, haiek ezin dute metalesko ezer erabili. Haiek bambu erabiltzen dute. Horregatik, bambuzko irabiagailua erabili behar dugu, esnea berotu dugu, eta orain egin behar duguna da lateatu. Horrela, matxalate daukago eginda, eta orain egingo dugu zeremoniala. Matxa zeremoniala pizkat ezberdina da. Hemen bakarrik 2 gramo behar ditugu. Landaretik hartzen dutena, dira goiko hostoak. Hau, hartu aurretik, 21 egun estaltzen dute eguzkia ez emateko gehiago, eta propietateak mantentzeko. Guztia eskuz egiten da, eta gero, 2 granitozko harriekin txikitzen dituzte, eta orduan, hor geratzen den hautsa, da guk hemen daukagun hauts. Hau, Aguraineko Juanjo Barkillarekin lantzen dugu, tesomelier da. Hau egiteko, Estatu Batuetara joan izan behar zen ikasteko, eta bera da guri irakasten gaituena. Tea tamizatuta dago, eta orain, urotxa 15 gramo behar ditugu, pasta pizkat prestatzeko. Pizkat ematen diogu, organismorako oso onuragarria da. Urberoa jarriko diogu. Eta berriro irabiatu behar dugu. Horrela, matxa egongo litzateke. Hemen dauzkagu egindako 2 matxa, espero dugu gustukoa izatea. Eta, mi esker Detapera Gasteizera etortxagatik, eta badakizue, nahi dezunean, etorri. Mi esker. Mi esker, agur. Aupa Mikel eta aupa Oreti, ze txukun atetxo hori, Eta nola erabiltu bambuan katxarrito honekin txiki, txukun, dana ondo naztuta, Albertzizketa nolako ikeite alda? Dena mimokin, itxea, proiektu guztitan. Vale, barkatu, galde. Bueno, hemen adibiliko gea, Beitu gure mugurdien mermeladare bai nola da hon, baina honekin, esan deten bezala horrengo daun muesliakin o kranbel puskatu honekin, kontu zibili behar da. Hemen zuan, gune deun testuraino iristen bagea, ostutzean ian, bloke. Olertzen, orduan guantxe dago, ni uste testuratxo batian, pixkat likidoan zia daola, baina behitu kia botatzen dago eta zeberua daon, ni uste nahiko dakaula, eta utziko dugu hemen ostutzen, eta bere puntuan gelditukoa. Zeratik, jarraitzen badeu egiten eta puntua errapatzen badeu, gero gogorra gelditukoa. Nik ingo eguain sartagin bat atea, eta ingoetena da prejitu gure sandwicha. Eundoko sandwicha, gaina guain inbia dugu esne eta horrautzetan pasa eta prejitu. Esmatuko zu puskatu gabe. A ber se pasatzea. Botako hemen. Hoi gehiagi berotu gabe, ez? Bestela tostatu ingo zaizu, ala? Hori nahi du, tostatzia, eta apea, eta azukre bota, eta gero mermela da, eta errain bierde guartuan. Ai, ama. Gutxe garrikoet. Hau adibidez bikaina, izango zen gau pasein datortzen dian, eta holako sandwich batin da... Bai, asetuko lieke, baino zerekin, beste kombinau batekin, osagardoa, oze... Hori ja, aia kuidao, ez nahi duna beak. Jagara jortan eo zer gauz. Ni sumito batekin hartuko nun, oira ondo juteko, baina nahi baguke Gaupasaz joartu. bueltauta baita, gaupasati bueltan ebai zumitoa. Takigu? Bestela ja urrengo gunean esnatu eta jarra bihotzerria, ai, ama. Probatuko du, hone emango jo beste bi du. vuelta. Kusi ja koloriare bai nola izaion aldatzen, Bai, tostatzen nahi da, Bai, da tostatzen, nahi da itxura. Usai ere bai, Usaia erra, Ze ona. Vale, beste bi vuelta emango jo. Hau adibidez etxian aldeine bai gozaltzeko, Prestatzen dezu olakoen bat. Praktikamente bakarrik aida iten, Azkenen laben jartzezu, goatu inbazula hor daukezula. Eta gut den boakin gaudelako, eta vuelta, eta baino bestela ere 3-4 vuelta eman da, nahiko, eta txukuna gelditzea. Hau geho, ondo lehorra da honian, ostuta da honian, taper baten sartu, eta gaine iraute mordo bat. Bai, Buruzkari bezala, bai. Baina hori bai, horregatik ondo atea bertzea jo hemen ura, baina pasatu gabe, bestela harria bezala gelditzea. Hori bai, gehiago lehortzen bazu, gero tuperrian denbora gehiago iraungo izure bai. Claro. Baina ez da inxamurra ongo, orduan beti tarteko zerbait bilatu bihar da.
Bueno, eta hemen inbiar detena, nik ja sandwichakin martxan jarri. Eta zuk aldezuna egin da, behitu, mango izut hemen goiaratxo bat. Eta aldezu behitu horko kopatxo hori hartu, eta jogurra sartu ja bertan. Jogur guztie? Kopa ondo beteta gelditzia. Gero mugurdien Hori gainen dijo, mermelada azpin dijo. pixka gainean bai. Gainetik. Eta baita ere atako du muslik eta jarriko jau bai. Vale. Baina hori igual ateako behitu, ja usten nire nahiko kolore bakala. Ateako dugu, ja pixkat ostutzen utziko dugu. Eta Hori gero ordea gainen dijo, ez da azkeneko kapa esango Bai, dugu. azkenengo kapa, ja. Hartuko dugu. Hemen utziko dugu ja pixkat ostutzen. Eta gainetik jarriko dugu. Dena botako dugu. Bota gana. Bai, alo Egia esan, grande. albaitxizketan razio txikiak ezingo ja Ezin jarri, die, ez da? Zeitun reklamatzen zu. Zeituen reklamatzeu, Zer da, badakit nahiko arrakasta gala zuen eskalopek. Bai, baina bixe eta mainungatio. Mainungat. Kriston xerra ona izatez aparte potentea dalako. Hala, bihar du, potentia, ona, eta hau pixka zanpatuko dugu horrela. Vale, beste aldetik bai, vale. Hemen gainen zen aizuain, mermelada pixkat botatzea? Bai, pixka mermelada bota, hau hemendi pasa, pixka zurgatu dezala. Vale, beste aldea berrize. Joe, pixkat. Hala, ma, lo loko, no? Ba, hor guain gaztak urtuko dia, lakoia prehitukoa pixkat, ogila kurruskari bezala gehatukoa. Bai, ondo goaz, ondo goaz. Hauze, holaxe edo dena tapatzea nahizu. Holaxe, guain pixkat hau jarrire bai, hau bere ongoa. Baina, bueno, goiara bat emango izut. Berez hobeto da, ondo ostuta utziko ban genuen, Ordu erdi, ordu bete bat ondo ostutzia, baina, bueno. Zu jarri. Beroa Eta momentu jateko ere bai goxoa da, Eh? Gauza batzuk beren jateko goxo diela. Hombre, noski. Bere ikutua daka, Betu, Betu hemen. Buh! Ai, ama! Haze bomba. Ze bomba guantxe esan dezu egin. Kriston hona egongo, baina. Bomba! Ai, ama! Earra sandwicha. Bueno, Betu, ende ja zua itxaliko, Azkenengo ikutu emango jo alde hortatik gan. Horrekin geote digestibo bat minimo, Bai, ez? bobi. Bat lehenugo eta bestiak geho. Ai, ama. Eo txindokira jun, da, listo? Bai, bat tripa beteta bertzain abitzean. Bai, siesta hain da gero igual, ez da? Bueno, hola, jarri deu. Vale, guain ingotena da, sugre botare bai gainetik gan. Hau da, kasigozoa prestatu deuna. Ja, balakoia azukrekin, ez? Piskat raro. Ba, erraro, baina, bueno, gero esango dugu, agartzen muzko da. Nik uste behin bakarrik jandetela olakoa, baina gaur beste hau erdibena jango dugu, ez da? Bai, bai, Lasai asko. hasiko gea. Horrela, vale, hemen txegarreko deu. Eta, bueno, konta iguzu, dana ez da ostatua eta lana izango, ez da? Ordu libretan zeiten dezu, edo jutezea kostaldea, edo mendialdea, A ber, nahi kosta edo pilo bat hiriburura. gustatzen zait, ez, hiriburuk ez. Hiriburura ez. Kosta asko gustatzen zait, bai, aukera dauketenen jo baitxasoa pixkala saitzeko eta despejatzeko behintzat, eta mendie pilo bat gustatzen zait, baina aspaldin libili gabena. Orduan berriz martxa bai hartu arte, Bai, mendik denbora asko eskatzeizu. Eta adibidez, itxasoa jutezea nia, noa jutezea. Donostia aldea, Ba, atzo kasualidadez getari, nahi getari pilo Benetan? bat, bai. zeleku erra dan getaia. Bai. Boh, Getaria jutezeala, elatutxo bat jatezula. Boa, Buelta Donatonitik bat eman, pasa, bai. gainea guain iteun bere arrakasta dakanakin, Mundu bira eta hoi berri da, hoi aurtengoa da, ez? Leno espeletako Bai, hori gon zeuken. espeleta eta mangokin itezuna, Bai. eta guain, eta guain bomboreak iten hasi da, eta gure saioen egontzan da laguna, ez gainea, bea. Joe, bai. Bueno, hemen txe, zemuz. Bale, guain, nola gorret ja ez den ikusten gainetik bota Gainetik pixkat. botako Bai, jo. gainetik bota pixkat. Vale, osondo. Horrela xe. Nire goiara bat hartu behar dut. Hau hemen txe jarriko deu. Eharra indezu horre bai. Son usai harra dauke. Bai, ez da. Ez, que ikusi zuze itxura sekain mugurdik, ez da. Eta hau, hemendikan baitu golengo jau. Hemendikan botako jola eroitzia. Hor da mezkla bat, gazigozoak. Brantxa bat indeu, sandwicha bat ruan dana. Horrela xe. Bueno, lagunak. Gaurko saioa bukatu zaigu. Gaur egun hementxe dator. Hementxere jogurra, hementxe sandwicha.
Eta beste gabe, mi esker gurekin izateatik, jarraitu ordanai jaten ematen, kotillok entzuten, klitzak ematen, kajak usten, danetik inbiar da, ezta? Bai, saltxilla hori. Oso ondo. Azkenen herri txikitan. Ba, horrela jarraitu Begoña, bale? Oso ondo, Mi eskerrik asko, denagatik, zuei. Eta zuei ere bai, ondo izan, eta bihar arte. Agur. Jo, pela jo.